eskolan, ordu ne euskirak esan ebier. Da, erde ez gintzen. Da, euskara itxen aterbete bain zen errekreu barik. Bai, eh? Errekreu barik, kastigu. Kastigu? Bai, da, ez gintzen erde egita euskara ebier. Ola jarrita, ja! Euskara zitzetxeatik, maizu bakarra batuta. Zer dut, ja arregla gine. Eta erde zaginez. Egote zen, anilu, la alambre bat. Erde euskara zitzetik emazten du, ure ematen zizuen. Eta beste batek euskara erde euskara zitzetizun arte urezuk, ari azkarra matea. Azte buka eran, zeagin anilu horrein gilitzen mazien, erril bat eman behar azte lehenik eskola. Euskara zumatu zio, zelago txartel bat taka. Debakatu berko, gukurola espagenek euskara zitzetik, debakatu berko, darzatuzko txita. Euskara zumatuzko txartela, ego arantxien azkeneko gaitzizuela, kastigua. Euskara zitzetik maenun alkarri, da ordun, makile bat, makile zabazan, hauret entratzen ziun euskara ekizunei, ez da? Hore hartzen genuen, da, zai beste matek abaret jaldun. Da, orduan, arekin gelditzen zana, zauken, eskoliak bukotu egun, borroia, zerreutze, da esko hobie, da. Kastiota. Kastiota, eskola garbitzen. Egun ero gelditzen zana, makilikin, hanet zauen, interina berri. Belorik eta egote ginen. Euskeraz zintzen gendunen. Euskaraz ezin gendu nahi. Berderaz ezken ekio? Gu, gutik euskara euskara galazia zion, eta gio gure bai urtietan, eh? Eta gu alabak, biharrenak, euskara jaizalako basarri betar batekin, maizterak masaiokat eman zion. Gara jartan nire alaba, ez ni, eh? Nire alaba. Eta bakarrikan ite genuen etxian, euskaraz amakin, eta kalian debekatu bat zegoen. Kalian debekatu bat zegoen euskaraz itzaitea. Teorikoki debekatu bat zegoen, hor da, baina behizu. Juten zea emero nebotekara. Eta ikusiko ezu, ez da egitzu, doi sartu zean honen. Irailea sartu zean, hori taban zegoen irailean, eta lehenengo militarak eta duten, lehenengo dekretua, diablo bazkon publikatu duten, nola ez? Euskara debekatzen. Gure gara janetzen unitz bat entzuten, eh? Nero saba batek multak ere pagatu izan ditu. Euskaraz egitzite gati, bai. Abai, kalian euskaraz egitzea? Eta orduan ziren polizia sekretaz esaten zen, paisan osgantzia, uste benga komigo, katkataka. Multa, bai, hori etxian gertzatu da. Ez zutela atzen euskaraz egitzen, eh? Hemen, hilia moztutzen zioten emakumeei. Eta nik goatzen ez, izeba bat. Ze pasada eta behila zein nahuten, arrape, hilia moztu, euskara zitezunako. Hautitzi norbait egeitu zion horako bat eta, venga. Donostian topu hartuta guazela zehara, erran ira, euskaraz kantari, guarri zibilak etorri eta galazi. Eta bat epizkatu olako horrein txugelako, ia kartzelare, bai, joan ginean, martutenen, han jatxiaz izigun. Eta gero, ba, utzi izigo libre. Hendik aurre eziteko noski zuen euskeraz. Nire, anei txigila eta bilok, atxarekin ginela, nien joan zela kaletik. Eta behar guri euskeraz, beti bezala, ez, euskeraz. Eta torri zan falangista bat alako kakan arrua, etzan gizona hondila. Nire etxak eman bat zion, bueno, baina pistolaz da goztitze hon, falangistaz jantzita. Eta eman zion gure atxari masaileko bat lotxagarria. Eta gizon barientea zen, baina guan, alboan ginen, eta nik uste horregatekan kontenitu izan gizona. Eta zerri harrek esan zion, hablele zen kristiano, zemei. Gauzo jo gertatu izan dira eta ikusi beharrekoa dira, eh? Bi laun bagoa zen behin, Donostian izan orduan. Ba, gozen bi laun izketan da, jartzezaio bat aurrian da. Hobi gauzte, hable por favor en cristiano, esan zioten. En cristiano, somos cristianos, esan ginen. Pues hable en cristiano,
Pero si somos cristianos, hablamos en vasco, pero somos cristianos. Hablen cristiano, ¿verdad? Al de niño. Así es que euskaldunak ezinen izango cristianoak.